Kaixo, bideo tutorial honetan gadget edo tresnak gehitzen, kentzen, aldatzen ikasiko dugu. Gadgetak dira hemen blogen eskubialdean kasu honetan dauden gauzatxo hauek. Kasu honetan daude seguidores, archivo de blog eta datos personales. Guk horiek orain batzuk aldatuko ditugu, batzuk kendu, gehiago gehitu eta denak euskeratu egingo ditugu. Gadgeta nola definitu dezakegu? Gadgetak izan daiteke blogaren gehigarri bat bezala, ez? Bloga hobeto antzolatzeko, txukuntzeko, erakargarri izateko, informazioa gehiago emateko, hitz batean esateko blogean sartzen denari atseginagoa egiteko bisita hau. Orain ikusiko dugu orduan nola kudeatu gadget hauek. Horretarako gure blogerrean sartu, kudeatzeko atalean, eta hemen joango gera diseinora. Diseinuan ikusten dugu gadgetak gehitu daitezkela leku askotan, ez da, guk kasu honetan eskubian ikusiko dugu. Batzuk esan dugu kendu ingo ditugula. Adibidez, datos personales, momentuz, kendu ingo dugu, emango dugu editar eta eliminar. Ziur zaude, bai. Bi hauek euskeratu egingo dugu. Emango diogu berriz ere editar eta seguidores jarri kendu egingo dugu eta bere ordez euskeraz jarraitzaileak. Eta kasu honetan gorde egingo dugu. Archivo de blog ere mantenduko dugu, baina hizkuntza aldatu egingo dugu eta jarriko dugu euskeraz blogaren artxiboak. Eta bestea, mantendu egingo dugu momentuz. Eta gorde egingo dugu. Ikusi dugu nola aldatu, nola kendu eta orain gehitu egingo ditugu. Hoielako hauetariko batzuk nik gehituko ditut eta beste batzuk nik esan da nola zuek egin beharko duzue. Jarriko dut Moodleko foroetan, nola egin. Gehituko dugun lehenengoa izango da etiketak. Orduan, ikusi duzue, eman diot añadir gadget, leiho irikitzen da, eta hemen, bilatzen baldin badugu, hemen dago etiketaz. Orduan, kasu honetan, guk hau, gure gadget hau gehitu nahi dugu. Orduan, gehitzeko, gehi ikurra dagoen toki horretan klik egiten dugu, eta konfiguratu egingo dugu etiketen gadget hau. Lehenengo gauza euskeratu, etiketak, eta hemen niri gustatzen zait jartzea ez lista bezala, baizik eta nube bezala. Hori beti bezala oso partikularra da, kasu honetan nire iritzia da. Eta gorde egingo dugu. Eta hemen gehitzen zaizkigun gadgetak beti goikaldean. Beste gadget bat. Azken sarrerak. Lehen egin dugun bezala, añadir gadget, leiho bat irikiko zaigu, eta gadget hau dago en destacados. Orduan, joango naiz a destacados. Hemen beruntz joango naiz bilatzen, eta hau dago inglesez, eta da hau. Recent post, edo azken sarrerak. Klik egin, edo gehiri eman, kasu honetan berdina da, konfiguratuko dugu gadget hau, eta jarriko dugu euskeraz azken sarrerak. Eta momentuz utziko dugu. Guardar. Eta hemen dago. Gadgeta goian. Beste bat gehituko duguna ere izango da ikastolako beste blogak. Hau da,
gure blog guztiak bata bestearekin lotuak egongo dira. Orduan, bisitaria gure blogean sartzen denean izango ditu estekak ere beste ikastolako blog batean sartzeko. Gadget hau dago lo básico eta hemen lista de blogs. Orduan, hemen gainean klik eginda edo gehi gainean klik eginda konfiguratu egingo dugu, jarriko dugu mi lista de blogs, bueno, kasu honetan hau izango da ikastolako blogak ikusteko. Orduan, jarriko dugu ikastolako beste blogak, hau utziko dugu, hau ere, momentuz konfigurazioa horrela utziko dugu. Eta gorde egingo dugu hau ere. Vale. Momentuz ditugu hemen. Lehen esan dizuet beste bi uste dut gehiago zuek konfiguratu beharko dituzuela. Bueno, eta hemen ordena aldatzeko oso erraza da. Bakarrik egin behar da guk aldatu nahi degunaren gainean klik egin eta nahi degun tokira eraman. Kasu honetan, nik uste dut etiketak egan behar direla goian edo nahiko goian. Azken sarrerak ere nahiko goian, jarraitzaileak, horrela utzi dezakegu, momentuz. Bale, ja aldaketak egiten ditugunean, guardar emango dugu, esaten dugu ja aldatu dela, eta orain blogera joango gera. Bloga oraindik lehen zegoen bezala ikusi dugu, baina freskatzen baldin badegu, ematen baldin badiogu F5 freskatzeko, ja ikusten dugu aldatu egin dela, beste gadget batzu sartu direla eta gainera zeudenak batzuk ja euskeraz daudela. Bueno, momentuz hau da dena. Gogoratu Moodlean gehitu beharko dituzutela beste 2 edo 3 gadget. Mila esker.